ya contarte hasta 10. COVID-19-aren izurriteak bapatean gelditu zuen gitarte. Etxean egon ostean, jendeak egoeraren kritikotasuna astu eta kaleak konkistatzea erabaki zuen. Abeslari famatu baten atzetik, asko dira manifestaziotara gerturatu zirenak. Baina, nortzuk dira benetan negazionistak? Gaur, ur txikitan, virusa ukatzen dutenak. Bien, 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 bien. Kaixo, Miguel. Guraixoak. Bueno, lehenik eta behin, aurkeztu zure burua, ezagutzen ezaituen arentzat. Bueno, bani, Miguel Jose naiz. Ikusten dozuen ez, ahotza dauka nahiko galduta, ba, musikarixa ezaguna izan naiz, eta bueno, ba, bentolinaren beharra daukazu edo asma... Ez, itxen pizkat. Ez, ezaten naua moduan, ba, bueno, kosta itxe jaber baitzia. Ez, baina azkenian, ba, hori, musikarixa izan naiz, eta rumba deiten zozten ren, go diskoteketan. Rumba? Rumba? Zergatik rumba? Dana zurgaten ebalako. Bueno, jarrera esteptikoa izan duzu COVID-19-aren izurrite honetan, zerek bultatu zintuen ahotsa eman eta zure ideiak plazaratzera? Ez, bueno, ba, ez da jarrera esteptikoa, ba, azkenian da, ba, bueno, ni pentsatzen dodana plan badala azkenian, zu konplizeza grabatzen dagona bebai, hor jende mundu guztia azkenian da plan bat. Beno, eta amaitzeko, nola ikusten duzu mundua hemendik 10-12 hilabetetara? Bueno, Xavier, ba, pixkat, goiz da, horiana, imaginatzeko, ez? Baina, azkenian, ba, ni pentsatzen dut, bueno, ni ez naiz bakunau bihar, baina bakunauko dan jendia, ja, guz kontrolauta gongo da, bosgeakin. Eta horren bidez, marzianuak etorri biadie, Bilgeitzek gidatutako espaziontzi batian, eta eruan ingo zaitxue. Hemen bakarri geratuko da, abuztuan manifestazioan egon ginenok. Zu orduan ezala hemen egera ongo bertan ezeien izan eta... Café. Wifi puska, bai. Ona, ze wifi mota zan, ba? Wifi mesh. Bai? Bai. Jo,